maizu bat izan dut bakarra, hori da nire erregent gorena, harengandik hartu nuen eskola, naizen euskalduna ari zordiot, aipatu behar dut haren izena. Gernikan bizi den iaun hila, Biarnoko plazan akabatu zitzaigun. Ura paratu zen herriaren aldean, beraz etorri da nire favore, gorput hil bat etu Neronen behiak ikusi sekula hainbeste urtean bizirik. Arrek orain, ni deskomekatuko nau agian, arekin ni komekatu dudalako luzaro. Altue maitea, zure gorputz hila ezta inoiz hilen berriz, atzera. Neronen eskribuetan duzulako bizia, euskaldun herriak zaramazki berekin. Zu biziko zara, betiko, euskaldunen arimaren barnean.